Bueno, hemen txegaude Altsasoko Musika Eskolan, Jokin Borromeorekin, bera Altsasoko Musika Eskolako zuzendaria da, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta, bueno, orkestu berri duzue Altsasoko Musika eta Dantza Eskolako lehenengo berdintasun plana, ez da? Bai. Eta nondik sortu da, ozer? Ba, hau ja, 2016 urtean hasi ginen tailer edo formakuntza txiki batekin, irakasle ontzat, pixka bat, udaletxeko berdintasun arlotik pues, bultzatua, ez, pixka bat guzti hau. Eta, bueno, komentatu ziguten ideia, eta klaustro osoa ados gonden, ikusten genuen behar bat zela, bai, azken finean, baita irakaskuntzan oso garrantzua da aspektu hau. Eta, orduan, 2016an hasi ginen pues, formakuntza txiki horrekin. Eta, hortik, hor ikusi zen, pues, agian beharrez izango zela, eskolan bertan izatea horren inguruko plan berezi bat. Zenta, karo, ez da berdina musika eskola batean egin dezakegun plan bat, edo beste enpretxa mota batean egon diteken plan, plana, bai, berdintasunaren inguruan. Eta hortik, ja, 2018 kurtsonetan hasiera ja, jarretan ja formakuntza sakon batekin. Irakaslegoaren tzat, bilerak egin ziren bai irakasleekin, bai ikasleekin ere, horren inguruan, bere iritzia ikusteko, diagnostikoa de, hori eburitu zen, eta gero ja diagnostiko hori izan da. Javier Oyoges, alkalde de Altsasu, presidente de la Comisión de Hainbat Helburu, hainbat ekintzekin. Arantza Bengoetxea, presidente de la Comisión de Mujer e Igualdad, y miembro también de la Junta de la Escuela. Y Julia Cid, urrengo urtetan zen, eta kurtso honetan ja hasi gara egiten, urrengo hiruetan ere burutzea planteatua dauden helburu eta ekintza guztiak. Eta, bueno, plan hau, berdintasun plan hau egiteko, musika eta dantza eskolan berdintasun plan hau egiteko laguntzarik izan duzu edo zuen kabuz izan da? Bai, alde batetik hori, udaletxeko berdintasun arloko teknikaria, eta noski ere plana egiteko eta guzti hori, Iruñeko berdintasun arlotik ere bertan lan egiten duen espezialista bat egon da gurekin. Bai, prozesu guztian zehar, bukatu arte, hasierati bukatu arte plan egiten. Berezitasuna da, administrazioaren zati bat dela, Altsasoko Musika eta Dantza Eskola, badi zaudetela irakasleak, bazaudetela administrariak, bazaudetela ikasleak, eta bazaudetela gurasoak. Gurasoak, familiak hori da. Karo, eta prozesunetan guztion parte hartzea da, dauka garrantzi handia. Bai, zenta, azken finean, guen egin dezakegu, lan bat, edo lan bat garatu, baina, karo, adibidez, gero, etxean, familiek, baita, pues, karo, gero hori etxean jarraitu behar dute lan horrekin pixka bat, bai, zerbait lortu nahi baldin badugu. Gainera, pues, gaur egun dauzkagun arazoekin gai honetan, pues, oso garrantzitsua da, bai. Alde horretatik, aipatu dituzu familiak nola eragiten dio, ba, planak berak zuen irakasleei? Ba, alde batetik, adibidez, horrela, hainbat gauza daude, horrela berehala ikusten direnak, adibidez da hitz egiterako orduan. Ja, hori lehenengo gauza, ez? Pues hor genero ikuspuntua ere zaindu behar duzu, zenta askotan dena oso maskulinizatua egon da. Pues gauza horiek zaindu, bai erderaz, bai euskaraz, oharrak idazterako orduan familiei, pues, bai hizkuntza eta horretarako ere pues, formakuntza gehiago, oraindik ere behar dugu. Jaso dugu, baino oraindik ere gehiago. Gostanen dela Junta Rectora de la Escuela. Yo, Joaquín Borromeo, bestalde, director de la Escuela de Música. Musikan ja, bueno, ahora un poco Javier explica el motivo de la rueda de prensa y así un poco. Eta gainera eske gure musika no. En este momento la Escuela de Música y Danza de Altsasu cuenta con un alumnado de 279 personas, 162 en música y 107 en música en instrumento batzu. 83 chicas, 89 chicos, danza y 94 chicas, 13 chicos. Para poder atender la oferta de la escuela contamos con 10 profesoras y 6 profesores, además de la administrativa que realiza el trabajo de gestión. Eta, hoy os hemos convocado aquí para informaros precisamente de dos cambios en la gestión de la escuela que nos parece van a contribuir a su mejora. El primero, el relativo al abono del precio de las tasas, y el otro, a la aprobación del primer plan de igualdad de la escuela. A partir del curso 2018-2019, cuyo periodo de matriculación está abierto hasta el 25 de mayo, el abono de las tasas de matriculación en la escuela será aplicando un sistema de tramos de renta per cápita que cuenta con 10 tramos diferentes. Para determinar qué tramo de renta per cápita le corresponde a cada persona que formaliza su matrícula, la escuela
escuela, se dividirá la renta neta de la unidad familiar entre el número de miembros de dicha unidad. Así, en los tramos de renta per cápita más bajos se aplicarán diferentes descuentos sobre la tasa establecida. No, o sea, en los tramos de renta se aplicará descuento alguno y en el tramo más alto se aplicará un incremento de la tasa que se deberá. Este nuevo sistema... Implicación, dio egon da. Gero eskolako intxiluan, hor, eskolako intxiluan badaude gurasoen ordezkariak, bai, udaletxeko ordezkariak eta baita oso harrera ona, bai, izan du. Osea, nik uste dut orokorrean, jendeak, osea, mundu guztia ikusten du oso onuragarria den zerbait dela, bai, eskolarako eta ikasleentzako, bai. Eta orain ikusi beharko da, ber, nola dihoan dena eta lana egiten den, bai, guztien partez edo ez. Bueno, pensa dut ere, etortzen diren irakasle berriak zerbait jakin beharko dutela, ez? Jantzita etorri beharko dutela. Bai, gainera, duela ja, hori, aurreko ikasturtetik ja ona, eskolatik atratzen diren lan deiak edo, adibidez, edo zein espezialitaterako lan poltsa dei bat egiten badugu, hor ja, eskatzen ez, puntuatzen da edo baloratzen da berdintasun formakuntza izatea. Okerrez banago lehenengoak zarete Nafarroan halako plan bat duzuenak, bai. Berdintasun plan bat. Bai. Ta hori beste... nolaz ba? Eh? Nolaz ba orain arte inor? Ba, ni badakit beste musika eskola batzuetan bai egin direla saio batzuk edo pixka bat anteatu, baino inorez du burutu. Claro, suposatzen dut nahiko konplexua da azken finean, bai? Osea, gero plana hartzen duzu eta denostika eta pues claro, ikusten duzu eta claro, lana da. Osea, txertatu behar duzu zure eguneroko lanarekin eta proiektu handia. Ez dakit hori izan daitekeen, bai? Dietan zer egin behar den beste, emakume inon, eta gizonen arteko berdintasuna lortzeko baita, garatzen eta horrek, hau... 2017an, kirola arloan eta musika eskolan genero ikuspegia lantzea duen helburu. Leko askotan ez duzu, jo, berdintasuna musika musika da, horrez dago zer egiterik, musika eskola musikak ziren elkarrekin lan egiten. Eta horrela uste nienu, baino gero ikusten duzu, musika eta dantza eskuntzen emakume eta gizonen arteko berdintasuna txertatzeko. Bai, arrera bikaina izan zuen, bai. Klaustro ja, Nafarroko Musika Eskola Elkarteari zuzendu naiz eta ja administraria ere bai, eta hasierako formakuntza hori abian puntu hartuta, atera da gaur aurkezten dugun lana. Musika eta dantza eskolako lehenengo... Adibide batzuk praktikoak, ba, gurasoei gutunak, hizkuntza eta horrela. Ikaslei begira praktikoki orain hemen kurso bukaera bitartean horrela zerbait egingo duzte? Ba, bai, urrengo ekainaren lauean adibidez, ospatuko dugu kontzertu bat, baita zen beste helburuetako bat. Gainera, izena daramana estereotipoak hausten, bai? Eta bertan, pues, adibidez, nire instrumentua, haize metala, tromboia, tuba, bombardinoa, badirudi beti izan direla mutilentzako instrumentua, bai? Pues, adibidez, zorionez, baditut hemen altxasun, nahiko neska ugari jotzen dituztenak, tromboia eta bombardinoa, pues, adibidez, kontzertu horretan neska horiek bakarri joko dute. Zeharkako txirula, kontrakoa, beti neskarentzako instrumentu bat bezala ikusia izan da, pues, kontzertu honetan mutilak, instrumentu horri jotzen duten mutilak partartuko dute, adibidez, bai? Eta pixka bat, ikustaraztea edozein instrumentu edozein neska du mutila jo dezakela, arazorri gara. Zenbat ikasle zari gara Altsasuko Musika eta Dantza Eskolan zenbat ikasle dituzue? Osotara 249. Eta zenbat irakasle, ze musika eskaintza duzue hemen? Musika, instrumentuak bai. Eta espezialitateak, bai. Ba, denetarik, osea, a ber, txist, abidez, aiztezko instrumentuak txistu, klarinete, saxofoia, aize metala, gero, piano perkusioa, gitarra elektrikoa, gitarra klasikoa, dantza ere, gero horretaz gain, hizkuntza musikaleko klaseak eta bar, taldeak eta bar, konboak, eta... Irakaskuntza ez arautua ere ematen duzu, ematen zen. Bai, adar bat, badaukagu, ez arautua dena, pixka bat hori autofinantziatua izaten dena. Bai, pixka bat gehiago zaletasunagatik etortzen. Bai, hori da, eta beti dira taldeko klaseak dira, bai, pixka gehiago igual helduentzat, bai, zuzendua, que igual ez dara ez dugu este denbora, bai, gure egunerokoan, pues, pixka bat hori zuzendua,
Hori pitzatu zen bai. Bueno, eta bakarren batek matrikula epea jakin nahiko du noiz den, zabalik dagoen, o noiz zabaldiko den. Bai, atzo ja zabaldu zen, eta bi aste egongo da, datorren asteko ostiral arte, maiatzaren 25an ja hor itxiko da. Bueno, eta uste dut berritasuna ekartzen duela, ez, aurtengo matrikulak. Bai, batez ere, trasak ordaintzerako orduan. Hori bai, udaletxearen proposamena izan dela aurten hori aurrera eramatea, eta aldatzen dena da, mendik aurrera, dauden trasak ordaintzeko kontutan hartuko da familiaren errenta. Bai? Eta horren arabera, errentako puruaren arabera, ez errentako purua, baizik eta familia batek daukan errenta garbia, bai? Hori egin behar da zatitu familiakideen artean, orduan alteratzen den kopurua hori da tarte batean edo bestean jartzen zaituena, bai? Ez horren arabera, deskontuak izango dituzu, bai? Edo berdin geratuko zara. Eta horren arrazoia? Horren arrazoia, batez ere da azkenean diru sarrera gutxiago duten familiei erreztasuna ematea eskolara etortzeko, bai? Zentak, geroz eta diru sarrera gutxiago ordaindu beharko duzu, tasetan. Beraz, nahi duenak hemendik musika eskolatik pasatzea du, ba, 25 arte, ezta? Hori da, bai, eta edozein zalantza galdetzeko, eta bai, edozein gauza. Ba, eskerrik asko, Jokin. Bai, zuei. Venga, mi esker.